Bueno, eseri behar duzueno, hemen aurrean badaukazu lekua, eseri zaitezte eta hasi egingo gara. Batzuek badakizu eta besteok ez dezue jakingo, eta orain esango dizuet. Aste honetan, astelehenean, irailaren 30ean, Juanmari 75 urte bete zituen. Eta behar da, kantatu egin beharko nioke zorionak zuri, baina lotxatu egiten naiz eta horren beste ez diet esango, baina bai urte askotarako Juanmari. Eta, urte horren garaia dugu, batetik Juanmari 75 urte bete dituelako, eta beraz, hemendik aurrera badirudi gauza konbertiko diela erretiro hartu izateko, eta oraindik urte gehiago pasa beharko diela, baina oraingoz Juanmarik iritsi du erretiro garaia esaten zaiona, baina mehatxatzen gaitu ez duela erabateko erretiro hori hartuko eta segituko duela liburuak idazten. Dana da, esan egun hori dela urte hurren bat. Eta beste urte hurren bada, oraintxe betetzen direla aurten 40 urte Juanmarik bere lehenengo liburuak kaleratu zuela. Eta arek izena zuen Oilarraren promesa. Eta horretaz hitz egingo duzu erosiko. Juanmarik, markatu. Etxatu duzuetako asko ezagutuko duzula nik barkuagotik, eta badakizue ondo bere ibilbidearen berri. Idazle izan aurretik, idazle izateaz gain beste hainbat gauza izan dalako. Futbolari izan zen, ingenieri izan zen, ikasketaz behintzat. Oraindik ONG-ak eta modan jarri aurretik, bera olako nolabaiteko misionari laiko gisa edo ibili izan Venezuelan, beste laguntzen. Eta horiek guztiak bere ezaugarriak dira, bere nortasunaren marka dira, baina esan nuke horrez gain bere liburuetan ere agertzen direla, baduela guzti horrek bere nolabaiteko isla, erreflejua edo ondoren bat. Dena dala ez dut hitz egingo hemen Juanmari personaz, lagunaz, aitaz, senarraz, semeaz, amaiaz, baizik eta Juanmari idazleaz. Eta esan dizudan bezala, aurten betetzen dira 40 urte bere lehenengo liburua publikatu zela. Hemen begira egon naiz, horrot ez dagoen eta ez dago liburu horren lehenengo edizioa. Lehenengo edizioa Gero Mensajero izeneko argitaletxe batean atera zen, azala oraindik ez zuen Manuelek egin, baina azaltu egitea zeukan. Eta liburu horrek gero izan zuen edizio berriago bat, hauxe azaldu daukana. Baina hitz egingo dizuet liburu zaharraz. Liburu zahar hori, berak esaten du Juanmarik ondo hartua izan zala eta eskerronez, eta txaloz, eta laudorioz, eta kritika honak izan zitula, eta publikoa ere bai, baina ez hainbeste liburuak merezi zuelako, baizik eta ezerretzegoen garai batean zerbait egin zuelako. Oda, pasaportu giro batean zegoela, eta nik ez nuen garaia ezagutu, baina, bizirik nuen, baina esan nahi dut ez nintzela jabetzen euskal kultura zertan zebilen, baina, geroztik irakurriz eta bati eta besteri adituz, konturatzen naiz, baietz, ezta. Hau da, euskara batua berrikitan gauzatu berria zen, ezta, 70ko hamarkadaren amaiera aldera, eta hurrengo hamarkadan, esan daiteke poetak bazebiltzen hainbat lan egiten, baina nolabaiteko prosa funtzional bat falta zala, ezta. Eta, bazebiltzen batzuk horretan, Angel Latxurri bat, Ramosa Izarbituri bat, maila apalago batean Xabier Gereño ere bai, baina orduan falta zan, prosa literario bat, eta aldi berean ambizio izango zuena literatura egiteko, eta hori ekarri zuen Juanmari, berak esaten du, jabetu zela euskara erdia ahaztua zuela, eta euskara ikasteko idazten jarri zela. Oso sistema bitxia da, baina Juanmarik badu burua horretarako eta beste gauza askotarako eta sinisten dugu. Baina euskara ikasteko idazteaz gainera, esan daiteke literatura modernoa egin nahi izan zuela eta ez dakit hemengo irakurketekin edo Venezuelan egin zituenekin, baina badu halako kutsu bat, antz bat,
garai hartako Hego Amerikako literaturaren booma deitzen zen hartan, ospetsuak izan ziren idazle batzuek erabiltzen zituzten baliabideekin, ezta? Bereziki Gabriel García Márquez etortzen zain niri gogora. Eta horrez gainera, euskara ikasi eta irakatsi eta euskaraz idazteko asmo militanteaz gain, eta literatura modernoa eta momentu hartan modan eta publikurian zegoena euskarara ekartzeaz gain, badago halako salaketa nahi bat edo salaketa giro bat bere novela horretan, ezta? Batetik diktadurarena, eta diktadura esaten duanean batetik da frankismoa, oraindik Franco bizi zen, eta aurreko batean esan zidan irakurri atzo edo eran egun edo batek esan zuen, amonak esaten zen ez Franco ez da hile, oraindik hemen dago. Baina, orduan oraindik ere bizikago zegoen, ezta? 1973an. Baina baita ere orduan gertatu berria zen Txilen Pinocheten estatu kolpea, ezta? Eta estatu kolpe baten presentzia nabaria da liburu horretan, eta nik uste Txilek izan zuela eragina, eta Allendek eta horren guztiak. Eta beste alde batetik, diktadura salbatzeaz gainera badago altzaren presentzia, ezta? Hau da, Juan Mari izan daiteke bertakoa eta mundukoa dela, ezta? Eta mundu osoko kontuak eta minak eta oso presente dauden bezala bere literaturan, adibidez bere azken liburuan Armatiro Bam hortan, armagintza eta arma industria salatzen da, eta nola euskaldunek egitako armek gero leku urrunenetan jendeari egiten dutela, eta horren orduan berak beti dauka hori kanpokoa eta bertakoa lotzeko berezko joera bat, eta sen bat, eta kontzientzia bat. Eta esan nahi nuen, Txileko diktadura salbatzearekin batera, altzaren txikizioa eta altzaren gainbehera eta altzaren desastre urbanistiko eta ekologikoa salbatzeko gogo bat ere badagoela. Nire benari naiz hitz eta pitz, baina erabaki genuen hitzaldi hau etzala izango nik bakarrik liburuak esplikatzea, eta liburu zatiak irakurtzea ere. Eta orduan, horretarako nik baino hobeto irakurtzen duen lagun bat ekarri dut, Carolina, zatoz hona. Carolina Sainz de Vicuña, irratilaria, kazetaria, eta Pamariren hiloba ere bai. Eta irakurriko dugu orain Oilarraren promesa liburuko zatitxo bat, eta kuriosoa da, zati hori irakurtzean eta urkeratzean, esan duen nire artean kotxo, hemen Juan Marik hartu zuen inspirazioa Xabier Leiterengan, gogorarazten du aurrian papera eta atzian papera, zati horrek, hau da, komunean ilustratzen den gizon baten piura, baina gero konturatu naiz begiratuz sarean, ezta? Liburua zaharragoa dela kantua, baina beraz behar bada Xabier Lete inspiratu zen, Pamari iribeloan. Carolina, irakurrizatik. Iratzargailuak jo du, goizeko 8:00. Oraintxe bizi naizela egiaztatzeko, ohean buelta bat eta ahoa zabaldu dut. Beraz, bizi naiz. Ez dakit noiz arte, baina orain kontu horiek aztera utzita, jaiki behar dut. Jaiki naiz, aurpegia garbitu, jantzi, txokolate katilua eta 6 galleta, ate ondotik periodiko saltzaileak utzi duen egunkaria jaso, eta goazen komunera. Komunean sartu, egunkaria zabaldu, Israeldarrek eta Palestinarrek borrokan segitzen dute. 17 hildako autobus istripu batean goian daude, Adan eta Eba bizirik baleude. Paulo Seigarrenak emandako hitzaldiari buruzko iruzkina. Vietnameko gerra eguneroko ogi gogorrari hortzak zorrotz. Petrolioaren prezioak gora. Australian emakume bat belarririk gabe jaio da. 11 txorakeria behintzat ez du entzunen. Zorionak emakume, eskerrik asko. Pinocheten iraultza zuria. Ekos de Sociedad, Donostiako ñoñostiarren ibilerak eta arat onatak. Edo bestela esan da, urliak maite du sandiak berendia, eta berendiak urlia. Goazen hirurok urlia omen dira, bai, eta menaxakoa. Gipuzkoakoen balantzako ahateak, kuakua.
Kartzelan, La Reina de Chantelier saritak ezputz eta ezpuzker. Karteleran bakatu. Bihar sorte pixka batekin eguraldi ona eginen du. Unibertsitatean ez daude antza gustura. Butan hori ez batek beste gizon batin du. Don Tiburcio Martínez Lureda, Tibur, RIP, Iberdero, S.A. Piso zenalza, bigarren horrian. Beste zuziri bat jaurti dute Cabo Cañaveraldik, gozez hiltzenak direnak lilura daitezen. Estatu Batuarrak eta Errusiarrak eta Estatu Batuarrak. Eta más pisos en alza, komodos plazos, hirugarren horrian. Eta Realak irabazi du, Sansek ere bai. Sansen mutil jator bat ezagutzen dut, pitxi deitzen diote. Zorionak hain jatorra izateagatik. Santu egiten batute izanen da San Pitxi. Ahoa ongi zabaldu eta ipurdia hobeki itxi. Bi hanka eta bi beso ere baditu, baita beste 5 zulo ere. Hemen zulo eta han zulo, milaka zulo. Ile zuri interesgarriak ateratzen ari zaizkio, baina baloiak ez dio ez hilerik ukituko, ez horixe. Burua pentsatzeko baita, pentsa dezagun, itxuen artean, betokerra zaldun. Eta hau eta bestea, aurrekoa eta atzekoa. Urtainek tongoa egin ote duen, eta mas piso zen alza, azken aurreko horrian. Konturatzen zarete literaturak askotan balio duela garai baten kronika egiteko. Juan Marik ez zuen intentzio hori idatzi zuenean, baina gaur egun hori irakurri eta bai, garaiaren erretratu da. Liburu hori idatzi aurretik, beste bat idatzi omen zuen Juan Marik, poesiazko liburu bat tituladuena Hutsetik esperantzara. Aurretik idatzi baina beranduago argitaratu zen, liburu 55ean, eta lehen hor ikusi dudan Iñaki Zubizarretak idatzitako beste liburu batekin batera biak batera publikatu omen ziren. Liburu hori horren bila ibinez, baina nik fisikoki ez daukat eta liburutegian ere ez daukate. Zuetako norbaitek eduriko du etxean seguru asko. Poesia liburu bat zan, Hutsetik esperantzara izeneko hori, eta Gipuzkoako Kutxaren irunsaria irabazitakoa. Garai hartan, nola esan duke, Aresti horrekin biziz 75 hil zan, baina esan daiteke Arestik ekarri zuen iraultzaren eta poesia sozialaren ondoren bat hildo zabaldu ziren euskal poesian. Eta horietako bat esan daiteke zala nolabaiteko kutsu, existenzialista, humanista edo zerukana, eta korronte horren barruan sartuko genuke segurezko Juan Mariren orduko poesia, ezta? Badu kezka bat denborarekin, badoan munduarekin, eriotzarekin, trascendentziarekin, eta gauza horien eriotzaren alabeharra, munduak ematen duen oinazea, eta holakoak dira. Dara dela, nik esplikatu ordez, poema bat irakurtzeko esango diot Karolinari, beketa hemen daukagun, eta konturatu zarete zea hotxe dara daukan, eta zer irakurtzen duen, beraz, poema bat irakurtzeko eskatzen dut. Liburu horretakoa, Hutsetik esperantzara, Juan Mariren lehenengo liburua, lehenengo idatzi zuena eta publikatu zuen bigarrengoa, bere gaztetako pekatua. Ez da dena tristura, ez da dena negar, ez da dena zuzengabekeria, ez da dena heriotza. Anitza arantza dago, bai, baina ez da guztia arantza. Bizitza eta itxaropena azken mugan giltzatzen direlako. Horregatik, ez dut ukatuko bizitza. Eta bihar, gozez hiltzen ari den aur tripandidunura ikusita negar batean jarriko banaiz ere, gaur behintzat, etxetik irteten naizenean, ume baten irria begiztatuta, bihotza pozez lehertu zait. Tristura badago, baina poza itxaro dudalako. Zuzengabekeria badago, baina justizia itxaro dudalako. Gorrotoa badago, baina maitasuna itxaro dudalako. Heriotza badago, baina bizitza itxaro dudalako. Maite dut bizitza. Gogorra izanen da borroka, baina itxaropenaren izenean, gizakiaren garaitzan, gauza guztien artean itxaro dudalako. Maite dut bizitza. Eta bihar, ilun egonen banaiz ere, gaur behin pozez beterik nago. Erle bat bezala, lorez lore nabil. Bizitza hain ederra, eta zertarako egin. Eskerrik asko.
denbora gutxian 2 liburu idatzi zituen Juan Marik, eta gero utzi zuen tarte handi xamar bat, edo urte batzuetako tarte bat libururik idatzi gabe. Eta aurreko liburua publikatu zuen, 1983an, bai, 1983an, goain dela 30 urte, eta titulua zuen Poliedroaren ostoa. Poliedroaren ostoaken azala hor ikusi liteke, eta azal horretarako Imanolek egindako zirriborroak, baina liburua bera hor ez dut topatu, eta nik nire apaletan euskaren artean ere ez. Orduan ezin dizut erakutsi fisikoki, baina hor ikusiko duzu azala. Poliedroaren ostoak oso liburu importantea izan zen. Lehenengo liburu izateak importantzia dauka lehenengoa dalako, baina esaten dute batzuetan, eta ez arrazoi faltaz, idazle baten ibilbidean bigarren liburu importanteago izaten dela. Lehenengoan barkatzen dira akatsak, eta barruti badaukazu zerbait kontatu beharra, ustu beharra, baina bigarrengoak exigitzen du gehiago idazle jarrera, eta esaten, nik honetan jarraituko dut, eta hau ez da ume batekin arbola bat aldatu, eta liburu bat idatzi, trilogia hori betetzeko pausoa. Eta esan duke, Poliedroaren ostoak, liburu fundamental bat Juan Mari ulertzeko, eta behar bada, nik noizbait idatzen duen kritika bat, esanez Juan Mariren uniberso literarioaren obra fundazionala zara. Hola hitz pomposoa barkatzen baldin badit, hor markatzen direlako bere ezaugarri nagusiak izango zirenak urte askotan eta bere hurrengo obretan ere. Eta aipatuko dizkizuet batzuk, Juan Mariren obra ezagutzen baldin baduzue konturatuko zaretenak. Adibidez, Poliedroaren ostoetan ikusten da bere funtsezko gai eta ezaugarrien artean dualismoa, bi anai, haizea eta lurra, arbasoi lotuta bizitzea edo progresoari begira bizitzea, lehenari begiratzea edo gerora begiratzea. Hori izan da konstante bat Juan Mariren obran eta oso nabarmen agertzen da Poliedroaren ostoetan, dualismo hori. Era berean, agertzen da ametsaren eta errealitatearen arteko jokoa, ez da dualismoaren gauza berbera, ez da? Bi plano dira errealitatearena eta ametsarena, eta baino hor agertzen da. Agertzen da baita ere saga familiar bat, hau da familia bat eta familia horretako hainbat belaunaldi, eta ezaugarri batzuk eta problema batzuk pasatuz doaz belaunaldi batetik bestera, ez da? Eta hori konstante bat izan da, geroztik ere, Juan Mariren obran. Karlistak agertzen dira, eta karlistak oso importanteak izan dira, gero Juan Mariren beste hainbat obratan, ez da? Badirudi, lehenak markatzen duela neurri handi batean etorkizuna, ez da? Eta Euskal Herriko gaur egungo egoera etzan izango frankismoa izan ez balitz, frankismoa etzan izan zan bezalakoa, aurretik gerra zibila izan ez balitz, 36ko gerra, eta gerra hori ere etzan izango segurasko berdina, aurretik karlistak eta izan ez bagenitu 19. mendean, eta orduan, ez dakit noraino joan gaitezken atzera, baina Juan Mari normalen karlista ditara jotzen du. Baita ere agertzen da liburu horretan, eta geroztik ere beste liburu batzutan presente egondan ezaugarri bada, frankismoaren azken garaiak bizi izandako gazteen errebeldia nahia, aurreko batean liburu aurkezten zuen Josean Agirre, eta Josean Agirre Juan Mariren belaunaldikidea da, eta esaten zuen, gure belaunaldia markatu duten ezaugarriak, eta esatzen dut, eta gure belaunaldia esaten dudanean, Parisko maiatz hartan, edo hemen hilabete bat beranduago, Bentaundin Txabi Etxebarrieta hil zutenean, eta garaitxo hartan gazteak ginenak. Orduan, Juan Mariren garai hartako gaztea da. Eta nolabaiteko garai horretako giroak blaituta dago. Garai horretako giroaren ondorioak dira, nolabaiteko ilusioa, idealismoa, errebeldia, batzuen artean baita ere talde politikoen arteko sektarismo handia zegoen, baina Juan Mari ez da berez horako zalea eta behar da horregatik etzan implikatu burruka politikoa besteak bezala, eta ez da. Esan dut,
Olako giro hori ere agertzen dela Poliboroaren gustuetan. Agertzen da epikotasunaren xarma bat, gero beste liburu batzuetan agertzen zana, trascendentziarako joera, bere obrak gero eta importanteago izan dena, historian arrakatzea, lehen esan dudan bezala. Orduan, horiek dira, neurri batean, nire ustez, Poliboroaren gustuetan agertzen diren ezaugarriak eta Juan Mariren obra markatu dutenak. Gehiago ere, aipatu ditzake, baina orain horiek esan da utziko dut. Eta hemendik aurrera ja hasiko naiz azkarrago pasatzen bere liburuak, ze kontuan hartuta 25 edo horrelako zerbait duela, bakoitzari buruz luze hitz egingo banu, eta bakoitzari buruz testu bat irakurriko bagenu, gau erdira arte ondo bilateke. Orduan hemendik aurrera ja arinago ibiliko naiz. Handik gutxira idatzi zuen liburu bat, Udazkenaren balkoitik izenekoa, hau eskuartean daukadana. Eta liburu horretan ez da agertzen historiako kontu zaharrak, baizik eta bi belaunaldi, Juan Marirena berarena izan daitekena, eta aurrekoena bere gurasoen belaunaldia edo esan dezagun, ezta. Eta agertzen da aipatu dudan errebelia giro hori, gurasoen tradizionalismoa eta seme-alaben iraultza zaletasuna edo gauzak aldatzeko gogoa, eta hor sortzen diren teinkak eta burrukak eta tensioak. Eta gero, ondoren, etorri zan Juan Mariren liburu ez dakit klasikoena edo, baina Babilonia izenekoa. Babilonia oso liburu importante izan da Juan Marirentzat, nik uste, azteko Juan Mariren libururik arrakastatsuena izan dalako. Sarmienten aldetik asko saldu da, eskoletan asko irakurri da, eta bere liburu irakurriena da, seguru asko. Beste alde batetik izan zen, nik liburu hau izan zen Juan Mariri editatu nion leheneko, eta orduan niretzat bada kariñoa diola liburu bat, eta niretzat berezia. Eta esan nuke, liburu bereziki elegantea egin zuela, normalen gero berak egin dituenak baino laburragoa, dakizuen bezala Juan Marik azken aldian liburu luzeak idazteko joera du, baina bere laburrean gauza asko gertatzen dira, eta oso importantea, lehen aipatu dizuet trascendentziarako joera erakutsi zuela Juan Marik lehenagotik ere, eta trascendentzia horrek forma diferenteak hartu izan ditu. Babilonia liburuan oraindik ere agertzen da mitologiaren presentzia importante bat, lurraren magikotasuna, indar telurikoak, garai bateko euskal siniskerak, eta horrekin batera espiritualitate kristaua ere bai. Eta esan nuke, trascendentzia askotariko hori geroztiko obran joan dela alde bat erantz, eta izan da gehiago kristautasuneranzko bidea edo hartuz. Baina Babilonian agertzen da era askotako trascendentzia eta espiritualidadea. Eta, Babiloniako zati bat irakurtzeko esango diot. Lagun minak ziren Babiloniako Gabriela, Zipriano garaian beren ama, Trinido eta Felicianoren amona, eta Moabeko Roxali. Babilonia eta Moabe Bedaniako baserrik zaharrenak ziren. Banderizoen garaian dorretxea izan zen Babilonia, baina orduko triskantzak eta gero ere jasotako aldaketak medio beste itxura bat hartuz joan zen. Mende bakoitzak bere ezaugarri bereziak itsatsi nahi balinizkion. Aldaketa eta berrikuntza horien artean gari errota bat zegoen, 18. mendearen erdialdean edo ipinitakoa. Moabek aldiz aldaketa gutxi izan zuen mendeetan zehar, denbora bertako horma zaharren artean izozturik bailegoan. Bedaniarren esanetan, oilar batek behiala kukurrukua lurrusteko aitzuloan jo, eta haren kantua Babilonia eta Moabeko sukaldeetan dietan batera entzun zen. Horregatik ziren laguminak Gabriela eta Roxali. Izan ere, iluntzean zehar edatutako munduak arpe eta lurpe gauari zegozkion. Eta nola bi baserriok etxeko sukaldeaz bestaldean zuten gaura, horrek beste baserriek ez zuten berezko berezitasun bat zemaien.
hori da hasiera. Gero liburuan gauza asko gertatzen dira. Bueno, eta Babilonia atera zen, ikuste dut, 1989an, ja pasada denbora, eta geroztik beste liburu asko etorri dira, eta, labur joango naiz, eta aipatuko dizkizuet, generoka. Geroztik joangarik atera ditu 4 poesia liburu, helduentzat, aurrentzat beste bat ere bai. Eta, hemen erakutsiko dizkizuet, ze hauek egon badaude. Bada denborak ez zuen nora, eta izan zen bere poesiara itzultze bat, oso liburu elegantea da, badago denboraren inguruko gogoeta bat, eta denbora esaten denean, noski da, haurtzaroa, da denbora inarrotzeak ematen duen larritasuna, da denbora amaitzen denean ondoren zer egon daitekeen, hau da, denboraren kontzeptuak gauza asko lotzen ditu, eta horiek guztiak presente daude nolabait. Egin zuen gero beste liburu bat, Hautsa eta Maite-mina izenekoa, eta liburu honetan, bereziki deigarria da oso poema laburrak direla, ez da, hitz gutxiko zerak. Nik irakurriko dizuet hemen haragi ikarazko hitza, ezpain sukartuen irintza. Oso poema laburra, eta erotismoa desentea agertzen da, eta nolabaiteko esentzietara jotze bat dago, ez da? Hau da, Juanmarik luzerako joera duen bezala, hemen isiltasunera hurbiltzen da poesia dago, ez da? Hitz gutxiekin ahalik eta gehien esan, eta gero, kanpaiak jotzen duenean bezala, oihartzun bat utzi, eta oihartzun horrek eskilaren durundiak egin diezagula gure buru barruan oihartzun. Eta gero, idatzi zituen beste 2 liburu, letra txikiaz bada ere, eta Biziminaren sonetoak. Biziminaren sonetoak tituluak esaten duen bezala, sonetoak dira, eta hor, nolabaiteko forma klasiko batera itzultzen da Juanmari, gero eta gizon klasikoa bihurtzen da, eta gero eta eleganteago, eta formaren edertasuna azpimarratu daiteke liburu horretan. Baina letra txikiaz bada ere, oso bestelako liburua da. Hemen azala ez da Imanolek egina eta ez da Aulariak ere, baizik eta Arabarri Andereak, hau da Juanmari eta Imanol eta Roman eta beste anai-arreba guztien amak egindako zirriborroak dira. Eta liburu hau da protestazko liburu bat. Juanmarik hemen agertzen du bere kexua munduaren aurrean, eta oso poema politikoak dira, eta bere sermoiak botatzen ditu, Bushen kontra, edo Aznarren kontra, edo batzutan etaren kontra ere bai, eta humorez betetako liburua da aldi berean, eta neurri handi batean bere buruari ere parra egiten diola. Eta horren erakusgarri moduan edo poema bat irakurtzeko eskatuko dugu Karlinari. Halakoa da bizitza. Ziria sartzen diodanean, norbaiti, zirigoien bihurtzen naiz. Zirri egiten dudanean, zirrigoien. Baina bizitzak gurutziltzatu izan nago ere, noizbait, eta orduan inrigoien bihurtu izan naiz. Zorogoien ere, noiz nahi bihur naiteke, biztan da. Bizitza harria baino zama astunagoa zaidanean, irigoien. Egan nabilenean, zerugoien. Claudia Schifferren aurrean, zerogoien, normala. Euskalginentzat zubigoien nahi nuke, baina ez da ez erraza. Indiara joan nahiko nuke, baina ez dut uste joango naizenik, gurugoien egingo nauten beldur. Greziara joan gabe, zorbagoien izan nintzen behin Donostiako zinema bateko zeluloidean, eta geroztik behin baino gehiagotan gertatu izan zait, salbabide. Imperioa inkontzientean oitaraman Espainiar ultranazionalistentzat, milioi askolentzat alegia, nazigoien. Nazientzat, judugoien, eta juduentzat, jamasgoien. Argigoien gutxitan, ilungoien sarritan, damabeltzaren gerizpean, eliogoien.
Txantxetan berriz, txirrigoien edo mirrigoien bihur naiteke, edo bestela pirritxgoien, baina kontuz lanik gabe utziko naute eta. Kiwigoien ekologista eta pirigoien transexuala. Jatorgoien, petralgoien, eta ondarraren ondarrean, zulogoien. Zuloan behera botako banaute ere, rekieskat inpafen, irriegiozu bai, zeure buruari, irrigoien jauna. Bueno, horiek izan dira bere poesiaren ibilbideak, eta ez dira azkenak, ze hurrengo liburua ere uste dut datorren urtean poesiazko zerbait ekarri nahi digula joan. Eta poesiarekin batera, eta batez ere, novelak egin ditu geroztik. 10 bat novela, zein baino zein mardulagoa batzuk. Esango nuke, lehen ez dizuet kontatu, baina Polidoroaren Hostoak 83an publikatu baldin bazan ere urte batzuk lehentxeago idatzia zen, ez dakit 81an, 80an edo, eta sari bat irabazi zuen, hori ezakit Gipuzkoako Kutxarena edo zein izan zen, eta sari irabaziaren baitzan publikatzen itxura danez, garai hartarako ikusten zutelako oso novela luzea, ambiziotsua, konplexua, eta ez ziren atrebitzen, argitaratzen, euskal publikoa horretarako prestatuta ez zegoelakoan edo. Bizkaiak izan zen, Bizkaiako saria. Eta, hala ere, handik urte batzuetara publikatu zen, 83an esan dizudan bezala, eta Handu Lertxundi izan zen editorea. Esan dut, behin baino eta honen dugula joan berik gauza bat eta da, ura izan zen bere garairako obra bereziki luzea eta konplexua eta exigentea eta ambizio handikoa, eta batek esatzen, holako bat egin du, hemendik aurrera ja normala bat egingo du, baina ez badirudi erronka berbera, behin baino gehiagotan jarri dela bere buruari. Zeren, garaitxo hartan hasi izan idazten, novela hau, lur bat haratago, novela dotorea, dudarik gabe, eta publikatu zuen momentuan, esan zen, euskeraz, ordura arte inoiz idatzitako novelarik luzeena zala. Eta, luzea izatez aparte beste doain asko ere baditu, ezta? Juan Marik beti esan izan du nik ezagutzen dudanetik berari izan bat gustatzen zaion Axular. Gure klasiko handia, Axularren prosa eta estiloa. Eta, esaten zuen, estilo horretan nahi zuela idatzi noizbait novelaren bat. Eta, izan zen, lur bat haratago, novela historikoa da, jokatua dagoena 17. mendean, eta protagonista, aztu zaik izena, Joanes, ezta? Joanes da, ezta? Orduan, Joanes, Juan Mariren trasuntoa izan daitekena, edo alderrego bat, da, Nafar familia noble bateko semea, eta familia hori gaztelako eta konkistaren kontra altxatu zen bere garaian, baina momentu batean pragmatismoz edo onartu egin zuen gero egoera. Joanes Etxegoien, Irigoien bezala Etxegoien. Eta Joanes Etxegoienen gogoetak dira, eta hori sentitzen da, askotan bi uren artean, zientziaren eta religioaren artean, tradizioaren eta berrikuntzaren artean, katolizismoaren eta luteranismoaren artean, eta beste hainbat zalantzarekin, ezta? Orduan, esan daiteke, edaten duela Juan Mariren lehengo zalantza, obsesio eta joeretatik, baina aldi berean, daukala alako dotorezia bat, handitasun bat, arnaz handiko lana esaten zaien olakoei, ezta? Eta Axularren kutsua ikusi dezazuen eta zuek ere dastatu eta konprobatu, aitzin solas edo hitzaurre gisako testutik sarrera irakurtzeko esango diot Karlinari. Zuek noizbait gogoratzen duen baldin baduzue, edo etxean baldin baduzue, edo gero sarean begiratu nahi baldin baduzue interneten, Axularren liburuko sarrera
Bertrand de Chaus jaunari egiten dio eskaintza, konturatuko zarete, baduela kutsu bat, orain irakurriko dugun testu honetatik. Ene maixu eta adiskide. 6 urte dira bertzea hautabiderik ezean, desterrurako bidea hartu eta Parisar joan zinela. Non lagun zahar batzuen karitatetik bizi izan baitzinen 4 urtetan, Ariketa Ipar Europako herrialde horretarantz abiatu zinen arte, orduan ere esku txik eta buru makur. Ordea, azken gutunetan Diostazunaren arabera, lehenengo unibertsitateko irakasle egin berri zaituzte, eta altxatu duzu burua, aurkitu duzu arnaslekua, berreskuratu duzu bizigogoa, eta zin degizut, ezen nekez jaso dezakeela hori baino berri arraiagorik eta alegeragorik. Bertze gutun batean aitzinatu nizun bezala, neure bizitzaren gaineko liburua egiten ari nintzaizun. Neure joan etorriena eta bertze hainbat gora beherarena. Eta honako honekan berriz, argi eta garbi afirma diezazuket, ezen akabatu dudala trabailua eta bete dudala alatan neure xedea. Aspaldin erabile asmo hori buruan, axula landiaren antzera, gerotik gerora utzia, batean honekatik, bertzean argatik, estakuruz estakuru eta desenkusaz desenkusa. Ondar 2 urteotan, alabaina, ohikundeak eta usantzak alde batera utzi, egiteko gibela ezinari zimendutik eta erroetatik lotu, eta borondateari behingoz leku egiten niola, gogor bezain botor ekin nion lanari. Sukar menera ezin batek hartua bezala, Plinio Zaharraren erranari narraiola, nula dies sine lineak, jaun buru gogor eta bere pazientzia lankide. Eta horrela, egun batek urrengorat mindera bala, eta hitz batek bertzerat, alaxe bildu ahal izan dut hitzezitz neure trabailuaren ondoko guzta, zeina baita eskuak daukazuna. Ene bizitzaren fruitu hitzek ondua, edo hobeki hitzek galdua, zeren dakizun bezala, zenbat begi, hainbat ikuspegi. Eta zeren erroman behiala deliberatu baitzuen ezen disidenteok eta erese ustezkook aldarrikatu edo iskribaturikako hitzei. Mihitik edo lumatik sortu bezain fite, atxa eta kiratxa zeriela ustelkeriaren ustelkeriaz. Baina ez zaitezkezka, ez antxia eta ez asalda horregatik. Zeren mundu honetan ez baitako gaitzik kontsolagarririk ez duenik, eta gureak ere badu. Aski duzu, horretarakotz, ene hitzen fruitua mizpiren idurikotzat hartzea. Zenbatenaz ustelago, hainbatenaz apetitosago eta zaporetsuago. Eskerrik asko. Bueno, esan nahi nizuen, lehen hasi naiz baina ez dut, esan di amaitu. Momentu batetik aurrera Juan Mari hasten dela idazten obra ugaria, baina sailkatu daitekela bi multzo nagusitan. Bat izango litzateke liburu serioak, ambizio handikoak, barru-barrukoak, eta beste batzuk dira liburu arinagoak edo humoretsuagoak. Juan Marik ez dakit, bai, batzutan jendaurrean ere batean edo bestean sailkatu ditu, eta badu bere, sailkapen horrek badu bere munta eta bere esplikazioa eta guain azalduko dizu. Hau da, batetik egin ditu, konsumatu mest, gero lur bat haratago, eta ondoren hasi izan egiten lur bat haratago bukatu zuenean esatzu, hau ditek ire ondina ez da, eta beha esatzu dut, igor ondigo bat ingo diote. Eta egin zuen, hain zuzen ere, Orbetarrak izeneko trilogia. Hau da, etzarete konturatzen, letra oso txikia eta horri asko duna dela, baina, hau da, hiruren artean, edukiko dituzte, 2000 horretik gora, eta letra txikiarekin, Orbetarrak trilogia, lan handia ekarri ziguna, eta batez ere berari, noski, tartean, ez dakik gauza personalak eta biografikoak ere kontatu behar dire, baina gogoratzen ez batean, besoa hautsi zuela istripu batean, eta noski, besoa hautsita egoteak
dakar, idazteko ezintasuna, baina gero aldi batean mina eta minarekin ezin idatzi, eta minak entzeko botikak hartu beharra, eta baina botikak hartzen direnean buruak ez du berdin funtzionatzen, eta orduan, eta tartean, eta zera, tuberkulosiak garai hartatu bat, hau da, liburu idaztea izan zen benetako gurutze bide bat, Juanmarirentzat, baina berak egin nahi zuen, kosta, eta esan dut, ambizio handiko obrak egin ditula Juanmarik, berak nahi zituen bezalakoak, eta horien segida izango litzateke guaintxe atera duen armatiropan, baina garai hartan Juanmarik, Jose Mari Sorsekin egin zuen akordio bat, nola bateko dirutan, salmenten arabera kobratu ordez, hainbesteko bat pagatuko ziotela hilean, eta orduan Juanmarik ez zuen kezkatu beharrik. Baina, Juanmari persona kezkatia da, izaeraz, dakizuen bezala, eta orduan, berak esaten zuen, nik idazten baldin baditut olako ladriluak, gero ez da bat ere salduko, eta ez dakizuen, eta orduan aldi berean hasi izan idazten obra batzuk harinago esan dudan bezala, eta batez ere umore klabea dutena. Horietako bat da Kalamidadeen liburua, oso liburu divertigarria, ezta? Fuolaren, lehen esan dut, bere gaztetako ezaugarri horiek aldez edo moldez atera izan direla gero bere liburuetan, eta fuola berak oso maitea du, eta odolean eraman da Forofoen familia bati buruzko satira bat, divertimendu bat eta hanberra bat. Gero beste ipuin batean bezala novela erromantiko bat dana, eta ura arbeak urgarbiak, ez da humorezkoa, baina bai nahiko simplea egituraz, eta bar. Orduan, egin ditu liburu batzuk, Juanmarik konsideratu dituna, publiko zabalagoentzat izan zitezkeela, eta erresagoak irakurtzeko, eta alde horretatik, salmenta handixo gizezaketenak, eta bar. Bere kezka hori dalaka. Dala, liburu horiek hor daude, eta geroan geldituko dira, eta etorkizunak esango du, zein baloratzen duen, zeinen gainetik, serioak, harinak, edo direnak direlakoak. Nik amaitzen hasiko naiz, ze ez dut luzatu nahi, eta aipatuko dut, azken urteotan, Juanmarien obrak izan duela evoluzio bat hainbat ezaugarritan. Ez bakarrik obra luzeetarako joera hartu duela, hori ere bai, prosa ere lur bat haratago idatzi zuenetik ez du idatzi Axularren prosan, baina bai neurri handiko prosarako joera hartu du, esaldi periodo luzekoak, eta gogo eta xeheak, eta detaile askoz beteak, eta orduan, horrek ekarri du neurri handi batean bere liburuak luzeak izatea, garai batekoak, baina luzeagoak. Baina beste gauza batzutan ere izan du evoluzio bat, adibidez, garai batean bere lan oso importantea izan dualismoan ikuste desagatuz joan dela, eta gaur egun ez da hainbesteko dualismorik ikusten ez da, lurra eta airea eta progresoa eta tradizioa eta horako kontrasteak askoz gutxiago dira, edo dagoenean ere garbi ikusten da narratzailea zeinen alde kokatua dago. Poliedroaren ostoaken protagonista eta kontalaria sentitzen zen guztien ondorengo eta kontraste horiek guztiak eta kontrasan horiek guztiak bere buruan biziztiren, ezta? Eta esan daiteke gaztetasuna zalantzen garaia dan bezala, gauzak garbiago edo ikusi ditula Juanmarik, eta orduan dualismo hori desagertuz joan da, eta transzendentzia ere lehen esan dizudan bezala, garai batean forma asko baldin bazituen, gero eta gehiago hartu ditu espiritualidade kristauaren bideak, ezta? Bere aukera izan dalako, bai idazle moduan eta baita ere segurasko persona moduan. Eta idazle moduan ere, esan nuke idazle klasikoago bihurtu dela. Hau da, hasieran bere lehengo liburuan García Márquez eta alakoen eragina baldin bazegoen, eta forma berdiekin experimentatzen baldin bazuen, eta kontatzeko teknika desberdinak eta bar, gero eta gehiago bihurtu da idazle klasikoago bat, historiak molde tradizionalean eta kontatzen dituena, hau da, liburen arkitekturari dagokionez. Kontalari peto-peto bat da, eta ez da vanguardiarekin eta kezkatzen.
Horiek izan dira Juan Mariren azken urteetako eta azken liburuetako evoluzioaren ezaugarriak. Eta gero baldea beste liburu batzuk, aipatu ez ditudanak, aurrentzako liburu mordoska bat egin ditu Juan Marik urte hauetan. Eta aurrentzako liburuak egin izan ditu batzutan, nola esan duke, bi liburu serioren artean, edo momentu batean, baldin bazan liburu batean, geldialdi batean, edo lehenbiziko idazketak bukatuta, baina utzi nahi zuen patxadan denbora bat pasatzen, edo irakurle batzuen iritzia jasotzeko, eta nola bera eztan geldirik egotekoa, holako tarteetan egin izan ditu divertimendu gisa edo aurrentzako liburuak, aurre eta gaztetxoentzako liburuak. Eta horietaz ez naiz luzatuko, beren inportantzia ere gutxiago atalakoan, baina badute beren grazia, beren edortasuna, eta azkenak bi liburu hauek dira, berak liburu bakar gisa planteatu zituen, baina argitaletxeak pentsatu zuen bi liburu egin zitezkela, eta Urruneko motorrak 1000 zaldi, Sasiak mendia jaun izeneko bi liburu dira, eta biak daude eskainita Juan Mari eta Begoñaren bi ilobei, Olivia eta Olmori. Eta, horko poema bat, poema humoretsua dira, askotan kritika soziala ere badutenak, bi ezaugarri horiek dira nagusi, ez da humorea eta kritika soziala. Eta horko, poema alai eta atsegin bat aukeratu diot Karolinari berak irakurtzeko, eta nire hitzalditxo honi amaiera emateko. Mutila pixa egiten hasi eta ara ez ustea. Ikusi ez dio neska batek urrunetik pitilin antustea. Neska gero isigordeka egin du iez, lotxatuta bezala hasieran, eta azkenean barrez eta barrez. Orduan baina beste neska batek ikusi, hurbildu eta esan dio. Zer egiten dion barre ane hain lotxagabe? Eta kontu kontari anek erantzun dio. Ikustekoa ikusi zion atzerari, baina etzakinak benetan zer. Izan zitekenan pitilina, bai, baina izan zitekenan txistor bat, edo izan zitekenan odolostea, nik izan dudan izustea. Ez ote zen izango, Ana, Marco Poloren banana. Zer izan ote da benetan gazte? Txistor, pitilin edo odoloste. Marco Poloren banana edo zure baten pijama. Zizare edo bare. Auzia erabaki bitartean, egin dezagun barre. Eta, orain, sorpresa bat. Ez da, urtebetetzea da, edo ospatu behar laguna. Bai. Sorpresaren aurretik Juan Marik irakurri nahi omen du urrengo liburukoak izango diren poema batzuk, eta azkena irakurri dugunaren estiloan nahiko adarkotzaileak. Barkatu, gaur baimena eman diot nire mi puntako dortokari. Eta orduan, urrengo poema liburuko poema labur batzuk irakurriko ditut. Poema liburu hori izango da alde batetik oso beltza. Zuritik ere izango du zerbait. Asko. Eta ni une honetan alde hori ikutu nahi nuke eta zuei aditzera eman. Gero, azkenean, txistuak jo nahi behar dituzue, lasai jo, igual, izugarri postuko naiz eta. Bere gutun guztietan, lelo bera erabiltzen zuen aur gisa. Bezarkada bat hain zen
gautxoria. Donostiak ere badu bere Ganges partikularra, urumea. Atleti zale daltonikoaren zoritxarra. Hain zen atleti zalea, Betisko bazkidea egin zen. Parte medikoa. Nire lagun gaztelera dune, zor diedan informazioa. Últimamente hablo mucho menos con la lengua que con el frenillo de la lengua. Pero tranquilos, lasai, pues supongo que cuando dé el último frenazo ya os avisarán. Lo profundo es el aire, zioen Jorge Guillenek. Katarroa noiz nahi harrapatzen zuen itxuraz. Maite dut niko itxar, nola ezpada bere inguruan nikonoklasta utza bada. Biba eta biba Parisko moda, moda moazel.
musika ezagutu izan banu, igual, enuen Norbaitek baldin badu ez dakit galderari Juan Marirentzat edo Karolina edo birentzat edo nahi baldin badu. Galderatxo bat, bi izogarrik. Poesia prosan edo narratibaren eragina edo zerbait esan dezake? Nik uste bide paraleloak eraman dituztela eta ez duela bietan ere agertzen dira Juan Mariren kezkak eta Juan Mariren pentsamenduak, kontzientzia etiko bat, absolutuarekiko min bat edo nahi bat edo heriotzaren ondorengo zer eta hori ezta. Baina formaz eta esan dut oso bestelako bideak erabili dituela eta batak bestearekan eragina izan baino gehiago esango nuke batek ematen ez diona bestean bilatu izan duela, ezta. Hau da, prosan arnasa luzeko esaldiak eta xehetasun asko eta erabili izan dituen bezala, poesian erabili dituen bideak euren artean desberdinak izan arren oso bestelakoak dira. Batzutan perfekzio formal parnasianista bat, lirak eta sonetoak indituenean, beste batzutan berriz esentzialismoa hitz gutxitako esaldiak eta isiltasunetik hurbil dagoen poesia, eta beste batzutan poesia nola esan duke alai ganberro adarpotzaile bat, ezta. Hau da, nik esan duke prosak ematen ez diona edo uzten ez diona edo bilatzen duela poesian, ezta. Eta alde horretatik osagarriak direla. Zagit ondo edo gaizki esan dudan, eta oso. Besterik ez baldin badago, eskerrik asko guztioi Opariren partetik etortzeagatik. Eta ez da bakarrik hitzaldia, bakizue Imanolek egindako irudiak ere hor dauzkazuela, azaletarako erabili izan direnak, eta oso bitxia da ikustea zirriborroetatik eta nola joan da hurbiltzen azkeneko emaitzara. Eta hortxe daukazue, beste arte mota bat, musika gastatu dugu, hitzena liburuetan dago, eta irudiena erakusketa honetan ikusten. Mila esker.